Atletikek Austrian jokatuko dituen hiru partiduetan Balberdek lehen ondorioak atera alko ditu taldearen eta jokalarien mailari dagokionez. Entrenatzailearen intentzioa lehen momentutik lehiatzea da. Balberdek argi dauka tentsio eta intentsitatea beharrezkoak direla txapeldunen ligako atariko kanporaketara ondo heltzeko. Bestalde, erreraren lekua betetzeko hainbat aukera ditu. inigo, inigo. Aketxe eta unai bezalako gazteak daude. Baina baita, peinat eta de Marcos berere. Gainera, muniainen kontratu berritzeari garrantzi handia eman dio, udako berririk onena dela esanez. Horrek argi erakusten du jokalariaren gandaukan esperantza. Azkenik, gaurko txapeldunen ligako sosketaren inguruan mintzatu da. Zeniteek zipreko limasol taldearen aurka jokatu beharko du. Gure aurkaria talde zaila izango dela pentsatzen dugu. Beraz, sí, zenitek aurrera jarraituko duelakoan gaude. Bera baita no, favorito argia jokatuko eh, duen kanporak eta horretan. Momentuz, Al-Hilal Saudia izango dute bihar aurkari.